Atzo gabian, ametzetan neola, holaxe, kiston negozioa, kiston dirutza irabazteko gauza bat okurritu zitaiten, korrika batean altza, eta hemen txidatzen. Betu, makina bat, makina horren alde batetikan, komuneko papela jarri, botoi bat emat, da beste alde batetikan, 100 eurokoak ateatzen zian. Ze, ametzetan hobia matezu, no? Gatziz lamar. Baina, bueno, holako gauza pasatzen dira eta zuen beti bazpare idatzi, Eta parrandan gertatzea, ikusiko zue. Gaurko onbidatuak kontatuko dugu beharra. Gaixo lagunak eta Joritz Beldarrain, ongi etorri. Ibe, gaixo. Ongi. Ongi, Jean-Marco. Ongi, ondo ikuste zaio bintzat. Ze, parranda salia ala izi. Bueno, niñuan. Bai, Ja, pixka jubilatuta. Bai, noiz benka orduan etorriko, Noiz hemen tokatzea. Noiz hemen tokatzea, horre heldu. Bueno, egitea alda zuen proiektu hau parranda baten jaio bala. Bai. Egoera pixka berezile eman zan, eta, bueno, berotu ginen, apostu gisa bezala hasi ginen, da, hemen txau. Iparra bir, ezta? Deitzen deke enpresa, ezta? Bai. Sortu zen dutena, honen arira. Gio, bakazu ere bai hamburguesa jateko eta garagardo dastatzeko leku bat, taberna, ezta? Bai. Tolosan dago, ezta? Eta hori ez dek Iparra bir, dek Iparra Iruña, ezta? Iparra Iruña, bai. Vale. Eta ze eskaintzen dezu bertan? Garagardo eharra, hoi bai, ze gehiago? Bertan hori gure garagardoa, inguruko beste hainbat garagardoa, internazionalak eta ere bai. Eta gero apostu ingen du pixkat, oain modan donakin hamburguesan asuntoa, eta azkenen garagardokin eta bat dator. Bai, du gabe. Eta, bueno, etxeko berezitasun esan dezagun hamburguesa ala gure haragi propioekin, eta gero gainetikan iken dugu hamburguesa bat diferentea hilero. Pixkat experimentatzeko, jendeari de joku emateko. Bikain. Gaur elkarrekin ningo duguna da sandwich bat, berezi jare bai. Gero mingoitu txip batzuk hemen tuberkulokin, eta maionez aiar balauntzeko, eta aldi berian, ezautu zuen etxia, zuen garagardok, bertako hamburguesak, eta ondo pasa. Earki, ba. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Joritz, garatuko izuet pausuz, nundik nuebilgo gehan, sandwich hau iteko garaian. Sloppy Joe, deitzek. Eta haragila daka, oliaskoana, aberaztuta, eta jarriko duguna da, ogi bereziontan. Ogi hau da, biguña, xamurra, eta hola iriki birren, beti bezala. Eta hola, ingo duguna da, goitikan iriki, eta hor bete, goxatu, eta gero patata batzukin lagundu, bueno, patata, batata, eta yuka. Eta gero maionesa bat esan duen bezala. Eta hemen dakau, haragila goxatzeko erabiliko ditugun osagaiak. Ingo duguna da, tipulina eta batzuia goxatu, behin goxatuta da honian tomatia botako jau bertara, tomatia murrizten lagako deu, eta tomatia murriztean ja haragila sartuko jau oliaskuana. Dako da, xeetuta. Hori jarraituko dugu goxatzen, tomate murriztuakin, piperminakin, gindilatxuekin eta erramuakin. Haragila ondo goxatuta honian, ondo murrizten utziko dugu, koipedanak, zukudanak hor ondo kontzentratzen. Eta gero ingo duguna da, barruan jarri, tomate lehorra, kontserban etortzean hau, oliotan etortzean oso goxua gala, gazta hemen dakau, puxketetan ingo dugu plantxatik pasatare bai gainen jarriko jau, eta ingo dugu gero patata batzuk eta maionesa laguntzeko ondo jarri. Hemen ingo dugu da yuka, batata eta patata zuritu, xaflakatea, zurigailuakin behakin, xaflakateatzen jote geha, eta hola txip batzuk ditugu, prejitu, eta laguntzeko hemen dakau arrautza, hemen dakau parmesanua eta perexila. Horrekin ingo dugu olioa, gatza, pixka puntu agarri eta maionesa bat prestatuko dugu, eta platera haratu, eta hemen gaur egun ikusi, eta eundeko gitarteko jango jau. Zora harri, bikain. Ingo deuna da, lehen da biziko eta behin, behitu, nik jungo nahu batzu eta tipula goxatzen, eta zuna batzu behitu, tomatia ingo deuna erraiatuta, bale? Joritz, orduan, emango jaten ben. Boltsua, ematit, raiada horia, eta iten dekenek erditikan moztu,
hartu, eta karra, mami guztia atea arte. Perfecto. Vale? Venga, oire kontu, eta konta hau. Esan dezu, zuen garagarro egiten zela, noiz hasi zinaten ja zuen garagarro egiten? Ja urte batzu badi, Bai. Hasi ginen, 2018, 19 Vale, etxian garagardo ginen. ados. Eta bueno, jendeari gustatzen nahi zitzaiola eta ikusi genuen, da, zergatik ez. Perdi deik ez da izango, txartxarrea guk egango dut, eta listo, negozio politia. Bikain. Eta, uste, lau lagun bai hasi zinatela historia honekin, ez da? Bai, lau lagun hasi ginen, oain 5 geha, Vale, eta bueno, hor gabiltz, pixkat aurreatean aien. bikain. Taberna Tolosan dago, ez da? Ei. Zuek ez dakit, garagarduak bertan itezu, tabernan bertan, o gero dakazue poligon non baiten iten dezuen lekua, edo noniko izten dezuen? Gukea deritzona cervecero nomada. Irie garagardo gile fabrikek eta zuena. Vale, Orduan gu juten geha besten Errezetakin jute zeaten? Oira, Vale, ze osagai vale. nahi egiten, da gure, hoi dago, errezetarekin. Bai, Beste fabriketa juten geha, eta beraien kargatzen diogu lana. bikain. Osa, gu lan polik egiten dugu. Ados, bai, zuek txukuna, eta Bai, kontrola, eta ze garagardo mota itituzu, zenbat ezberdin dazkazuek, zuek? Baintxe bertan, merkaturatuta bi diteu, Bai. Dala, esan dezagun, rubia eta tostatu, normala. Eta gero juten ga aldiro iken, IPA deritzen estilo pixkadea modakoa, Bai, afrutatu dituken Oira, horiek, ez da? oira. Vale. horiek aldatzen juten gea. Horiek adidez, zuen jatetxia, edo taberna nola ditzen diozue? Taberna, bai. Taberna, vale. Zuen Izen tabernan, zaila du ez. etzaten dute ongo diala beti, IPA hori, rubia, tostatua, Bai. horiek beti ongo ja, eta gero esan dezure bai, beste garagardo mordoa dazkazuela, ez da? Zenba garagardo mota daude daztatzia bertan? Guk antxe bertan, dazkeu 8 iturri, pixka denetikan jarrila dauna, Vale. jendez aspertzeko, eta geho daukegu ozkailu bat, beste 40 bat garagardo, Hobe. 40 eta piku garagardo ezberdinekin. Danak egun berdinan ez daztatu, Eta, adibidez, 8 iturritan, ze banatzen dituzu, zer dakazu adibidez iturri horietan? Oantxe bertan, izaten ditugu beti pare bat ipa, gero garagardo normala, jendea oitu gabe donantzako eta Bai. eskaini alizateko. Bai, errexianak esaten dian. Hori da, bizka jendea de oituta da ona, ez? Bai. Gero, gure tostatua, ipak, ikpa tankerako zehose dala frutatu, baina da frutarekin. Bai. Garagardoa oso frututxua, hori esaten duena garagardoa gustatzen zaiona, earkien kajatzeien normalen. Eta, bertan, esan dek zuena, hamburguesa diala zuen oinarriak, ze hamburguesa mota topatuko ditugu bertan, zenbat aukera daude? Oantxe bertan kartan ditugu 3 hamburguesa tinko, Bai. eta beste bat veganoa, azkenen aukera hori uste dugu garrantzitsua dela. Os. Eta gero hilero aldatzen juten gehan hamburguesa, jokatu egiten dugu, hile honetan adiez, pulled porkekin, saltxa barbakoa, pixkade bai jendea demandatzen dizkigun gauzak, aurreko hilean zehose goza egin gendun, gauza pikanteak, horrekin jolasten dugu pixkat. Bikain, adibidez, 3 zehatzak, 3 dazkasunak ezin dianak moitu hortikan, zeintzuk dira. Geu klasiko nadana, gara hartu bezala, pixka jende guztiari eskaini alizateko. Geore beste bat pixkat euskal tankera ematen dioguna, iparra izena duna, dala Idia Zabalgazta, pikillo krema batekin. Vale. Eta gero beste bat, toke pixkat orientalekin. Zitsuan saltxa bat, pixka pikantea. Vale. Eta arrakasta gehiena zendaka klasikoak azkenian gehiena hartzen diana, edo jendia gehiago berezian bila etortzea, edo... Gehien hilebeteko ateak, atzea zea, Bai, ez da? orokorrian. Azken jende Nobea dia, eta bilatzea. zozer ezberdinak jatea, eta... Bai. Ados. Eta, zezan berdian, esan dikena dek, ikutu berezia irutu zaitekenek, aragila zuena dekela. Bai, aragie, inguruko arakin batzukin karnikas goiakin Vale. egiten dugu lan. Ados. Eta guk ematen diogu nahi dugun blenda. Esaten diogu ze pieza nahi diteun eta holako gauzak. Horren arabera, beraiek pikada iken digu, bialtzen digute eta gero gu hori landu egiten dugu. Eta, hau dena, zerrekin laguntze zuek, gaur gu hemen chips batzukin behar ditugu, ez dakit zueken
patatak, hamburguesakin eskua, garagardoakin bezala, patatakin esku manda jutek ez da? Bai, azkenen patata nahi ezkeo die, nik uste, plater. Eta normalian patata frikitukin egiten dugu. Noiz baita egin dugu zearekin, boniatorekin probatxon bat egin dugu, eta hori, eta baina bai, hori pixka klasikoa da. Zoze klasikoa ez dela dukagu. Bikain. Bueno, eta hor zaudete Tolosan, eta basekiaz guen beste bat irikitzea zuaztela, ez da? Bai, zabaldu dugu, hilebetea. Ja, zabalduta da kasue. Bai. Eta hori ondo ziakela historia, o ze pixkat soziok banatzeko asmotan, edo gehiagik ikusi zatelako, edo... Ez. Azkenian, bueno, dibertsifikatu inber da. Azken esan dizuten bezala daukegun taberna eta sukaldea txikitxoa da. Eta orduan jo, zeuze gehiago nahi gendun. Sukalde pikin landugoa esan dezagun, eta ez bakarrik hamburguesa eta mugatu. Ze gauza gehiago topatuko ditugu leku berri honetan? Bueno, dago betiko sukaldea, azkenen herri txikitxoan da, anoetan. Eta orduan, herrikoi ere hamburguesak eta bokailloak eta olako eskaini bertzaizkien oski, beti saiatuko gure ikutxu bat ematen. Gero, karta berezitxoa daukeo, betiko platerak, baino buelte txiki bat eman da. Adibidin jartzegatik, ze plater topatuko ditugu hor? Adirat izateatik, iten dugu arroz meloso bat, foa eta etxeko membrilloarekin. Debai daukegu panzeta, terillak izaltza batian, temperatura basuan eginda, geho urruskaria, oso... Molna. Pixka diferentea. Eta hor sozio bakoitzak, adibidez, zein da zuen inberra, pentsatzea batzuk jo sukalde lanetan, beste gardok erosten, o danetik aniten dezio, nola moldatze zeate? Bueno, sozioak... Oain negozio berriakin ebain nasketa pixkat etorriek. Oain pixkatena nasi dugu, baina sozioak gehien bat die atzian, aitzeianak. Ja informatikako kontuk, kontu administrazioak, porque ni gauzoik, ofizina kontuk, ni naiz. Astolana. Ni barran jarri nahekena jarri, baina. Horratik bialdu jo nire, venga, atxegi jo garea jo zebaka. Ni ofizina taitan ez da balio. Ta bueno, oita dedikatze jaik. Ondo. Bueno, hemen txe, ipuliña eta batzoia pixka goxatu deu, tomatia bota deu, murrizten utziko deu, eta murriztean bitartian, jungo gehan da, erreportai bat ikustea, bale? Giberri gaztandegira jungo geha, eta bertan, ikusikoek, hauntzak inditei gazta bat, txapela jantzeko mokua. Oazen ikustea. Haupa, Joseba, egunon. Hemen gauz Imanol eta Aritz, Ubideko herritik Giberri gazteitegie erakusteko prest, ongi etorri. Giberri proiektue hasi izan COVID denporetan. Liginen biok lanien fabriketan eta holan, zelan beti biligaren batera hauntxekin da holan. Ikusi ginen fabrikako gauzi esala dengue modukue. Ikusten ginen egoera txarrau esala, eta egon ginen gazteizera berera, harkauten dau asesoretxa moduko bat. Eta eurek iosko esan papelak, apurbete numero bota, eta ikusi ginen posible esala edo zeus erritie, da hor hasi zen. Arraza hau, Alpina Frantsesa aukeratu genuen, esnetarako hauntzen artien, gure lekure ondoen egokituko zienak zielakue. Bile ginen omortzean ogranadinak eta baina honek aprube gorra hauek dienez eta kanpora ateraten dugu zenez, gure ginen hori arraza bekarri. Ointxe bertan dekoguz 70 rauntz urte terdikuek, ja ige sumiein eta ez nien monda dauzenak eta aurtengo rekria anatxien dauena beste 30 gazte dekoguz. Ez nien moten dauzen bitartien, etorten zara goizetan, hemen jaten emon, gero batu, egun hona bada, guardia aldera edolan eguzki dagoenien eta ateratu zango txiko atetik, eta emota hori buelta bat basotik, eta gero 3-4 orduko buelta bat, eta gero atxera desartzen dugu barrure. Da arratsaldien bardine, da atxera ona barru etorten die. Gero gu goaz, edo gaztaie egiten, edo gaztaie banatxe. Gure filosofia Giberrin da, guztetai dakunetik bizitie, da horretaz aparte gero klienteari da aldik eta produktu honena emotie, da eure posike badauz, gure posike gongo gara.
giberrin ekoizpena, ekoiztu guzen produktuek die gaztaiak, baina dire gaztai freskoa, egunien saltxegune, itegu bajo pedido. Aurreko hastien eskatuten dozku ez dendak, eta hastien elaborazio bat, dediketau horretara da. Eko guztekit, egun gaztai fresko eskatute, itegu horrek egun gaztai freskoek, eta gero segidu ez saltxan dugu. Eta gero, beste alde batetik, itegu gaztai ondue edo kurau edo betiko idiazabal estiloko gaztai bat, rentxatue, eta hori, hile pare bat aukitugu kamaretan, eta hile pare batetik aurrera ja azten gara saltzen. Bain urtarrian apurbet geldirik edo gauz, bain prepartu egaz gabiz, honek emetik hil betera umiek egiten hasiko die, da horrek umiek lodituten diesenien, hotxai azkenengo hastie, martxoko lehenengo hastien, hasiko gara esnie batzen, da gaztai egiten. Bueno, oine ontze kamaran gauz, eta ikusten duzuen moduen oso gaztai gitxi gelditan jakuz ja. Datorren urtien martxo aldera ziko gara gaztai barriz ekiten. Eta hori, kamara honen funzinue da, gaztaiek hemen hilebete bi pasatzie, eta ontze prozesue bidan moduen itie. Eta oin saltzeko gaztai batzuk hartuko guz, eta bakarrik apurbete zepilau eta etiketak ipini da saltzeko prest. Normalien kuñatan saltzen dugu, gaztaian ditxuetiez, eta formatu diferentitan, laurdenetan, erdizetan, eta osuen bezaltzen dugu. Gazta ondue oso gazta fin bat da, errez jateko gazta bat, eta bazkenien publiko guztizentzako gaztai bat, oso fine. Eta gazta freskue, betiko gazta fresko bat, gazapur batiaz, eta oso fine eta oso errez jatekue. Baina, oin ez da denboraldie, ze hauntzeke ez da bizez ni emoten eta eguneko produktu bat da. Eta honek gaztaiok arratiko denda gehienetan salgai dauko zuez, legution bebai, murgian, eta gazteizen garagarteko tap roomen. Da horrez gain, gure dendan, salmenta zuzen egiteko. Bueno, Joseba, esetu zuz gure hauntzek, gure gaztaie, eta guruzunien giberrira inbitaute zauz gure gugez gaztaia purbe jateko da erosteko. Agur! Hau, pabikote, eta gora gazta hori, ai, ama, ze itxura, Itxura erra. Itxura erra, bai. Gaur rulo txau daka, baina hori zeukiko genian guztua sartuko nintxon hemen gaztai hori barroan. Nio, gaztai ez, ogitarteko, barkatu. Bueno, nahi zuen nian etorri honea eta guri hemen kontatu, seguru gauza gehatu diela eta kontatzeko. Bezarka ondia bikote eta jarraitu lagoxatzen. Gugolako gazta jarrako egiteko, ez da? Bai. Dudi gabe. Garri, Bai. Bueno, hemen txe, hau ja murriztu da, tomatia illa lehortzen hasia, eta baina aragila botako dugu, eta gainuntzeko osagaiak botatzen jungo geha, eta adibes txipa hauek ateatzen jungo geha, bale? Perfecto. Dana ez dia, uber, bale? Juste jatonen pusketa ateatzen baiok, nahikoa, batotan erdila, eta patata. Eta ingo ekena da, betu, zurigailuakin ondo zuritu, betu, honei bai, behin diten baiok, guendikan laranja txuri aldeak ez, beste pare bak endu berdizkok, laranja hau iritsi arte, bale? Argila. Bai, argila iritsi arte. Eta haure, betu, gorra gotek, eta honeire bai, azala guztiz kendu bertzaio ikusten, leken mendorakan marka bat, marka horren arte, bale? Perfecto. Venga, ire kontu, eta ni hemen aragia txukuntzen jarraituko dit. Hemen, ogitarteko bat inberdia ontsa sanguitxa, harra inberdiuta. Bueno, eta bertan, esan dekena, bueno, zuen oinarritako bat garagarduak, ez da? Esan deken bezala, 8 iturri, 40 garagardo, beste 40 horiek zetozten dira, latan, botellan, danetik dakazue, nola? Pixka denetikan. Pixka danetikan. Orokorrian lata, gaur egun Bai. formatua pixkatoi da indarra hartu duna. Bai. Baina botillak ere, ze azkenian estilo batzuk, hobeto komerzialki hobeto botillan funtzionatzen dute. Bikain. Eta, adibidez, esan dezu zuek, bueno, zuek ekoiztutakoak zuek errezeta bialduta iten dizkizuela, Euskal Herrian bertan iten dira, o kanpotikan ere batzuk iten dizkizue, o nola moldatzen zeate? Orokorrian Euskal Herrin saetzen gehiten. Bai. Gu Basque Beer Asoziazion sartuta Vale. Eta gure zehatako bat da saiatzea Euskal Herri bertako produktue lantzen. Vale.
Eta gero... Lukuloketa bezala. Ados. Eta gero adibidez, esan dekela beste herrialdetako garagardoketa bazka zuela. Bai. Oiek ere bai, gehienan botiletan edo iturritan bertan edazkazue. Bai, iturrin ere izaten ditegu. Oentxe bertan nahi ez, estatu batuatetik bat izan deu, beste bat Lituaniakoa, bueno, pixka denetikan izatea. Asko aldatzea da, zua adibidez, baldakigu igual garagardo bat belgakoa danian, o Amerikarra danian, edo behikitxita jakitea nundikan etortzen dan. Baka bere, ez, ezta? A ber, badaude garagardo eta estilo propiok, igual antzemango diozuna, o badibez garagardoa Alemaniarrak iten dueneran, jende gutxik lortzen duitea. Ja. Urte askoko eskola dakeoik. Ja. Baina ez da naharitzen. Eta zen edaka arrakasta gehiena? Normetek ja belga balin baeko, alemana balin baek edo ja erresago eskatzen die? Edo agendia atrebitzen deke nola lituaneko bate hartzea eta Bai, jendea ausartzea. Bai, Geude bai guia 4 urte amazki hor, da jendea ja pixka ezautzea atxu, eta ja ausartzen da. Eta hori ze, hori ikesan deken asozio batzuk hor barruko lanak itizkina, horiek ibirtzeituk garagardo desberdinak ekartzen, o danon arte moldaz esate, o nola itezu hori? Ba, normalen denan arte, baino gehien bat nik aukeratzeiut, azkenen garagardo zaldena pixken inaiz. Vale. Da, bai, tabernan nola bertan neoni ibiltzen naizen, da pixka jendea joerak eta hobetona nik ezautzen ditut, orduan. Gehiago ne zean regaitze horrek. Eta, zein da gehiena saltzen dana? Osea, zuenak daka irtera gehiena, o azkenin jendia kanpokoare gustatzen zaio, edo... A ber, normalen etxekoa beti ondo funtzionatzen du. Bai, Jendea etxeko ikusi eta hue guztua edaten du, eta, bueno, baina produktu ezberdinak ekartzen dituzun ere jendea guztua edaten du. Eta jendia, bai, adibes, ipak beti azken aldi honetan bai daude, hola, modan bezala esango du nuke, ez da, jendia gustatzen zaio, hola, fruta hori topatzia bertan, ez da? Bai, bastante. Alare... Tostauak ere bai eukizun bere garaia, oen ez dakit tostauak ere, oen tostauak ere, nik bentsat nabarmentziatena leheno tostaua guala, tostaua, ez da? Eta igual potenteta, oen tostau suabia daude, igual jendia erresago gartzen. Bai, denetikan dago. Aioz esan dizuten garagardoa fruitio duna, jendea asko enkajatzeio, da kontzeptu bat oso ezberdina, eta bueno, eski azkenen hori. Egunak eta egunak izaten dira, de bai garrantzitsua, garagardoa ze momentutan zauden da ze gogo dezun. Bero eiken baldin badu garagardo astun bat ez da garagardo freskoa bezala iteaten da. Ados. Eta, geho, moko fin asko dago, aditu asko dago, datorren eta hola asteala kopatxuak inbueltak eta ez. Hori badaude, baina zorionez esango dizut, ez da oso ohikoa. Eta, hor bai, zuk esan dezuna, azkenian berua balin bada eta eguna oso freskagarri ba nahi dunantzako, ez du hartzen hola garagardo ilun, beltz eta hori da. Fruta gehiagin akana, baizik eta gehiago rubila esatean abetikua, ez da? Bai, hori da. Garagardo harintxeguak, ean errezaguak. Bueno, eta garagardo egiten nola ikasi gontzea? Esan zenun bai, lehendabiziko txampan zuek hasi sinatela garagarduak egiten, ez da? Eta nola izan zan ikastarua, o nundik noa ebili zinanen hau dana martxan jartzeko? Google da kriston irakaslea. Bai, bueno, ondo zior. Azkenen, hasi ginen afizio bezala, eta Googleen, interneten gauzak begiratuz, eta hola, ikasten da. Inoiz ez naiz ikasle oso nahi zan, baina pazintzia eta gogoakin garagardoantzako aplikatu geha. Ondo zior. Bai. Eta, noiz aukeratu zenuten esaten jode, bai hasi zinaten zuekiten, baina ja pentsat bertzen utenian, ez dakit, kantidade handi gauak eta nolatan hasi zinaten urratz hori eman da esan, beste ekoizle batzuk ingo jaulana eta guk errezetak bialdu eta kudeatzen hasiera hortara. Gutzako hemen persona garrantzitsua deon da hor bitartez, harremanetan jarri ginean Malagizonako manukin. Eta ua izan da pixka guri bideratzen lagundu ziguna. Arengana junginan, garagardoak eta probetan eman genizkion, da pixkat bideratu intzigun. Eta esan zigun, animatu zeizte,
lote batekin, 1000 litro, ez da kantia handia. Asko dala emateu, baina egia esen ez da inbeste. Eta hor animatu ginen, da, bueno, pixka tarrapatu intzigun hor mundu. Bai, Gero, haren laguntzakin eta gero de jendea ezagutuzua zela, mundu oso txikie da, eta jendea kolaboratu iten du. Orduan, horre bitartez asko ikasi dugu, Eta zuek esaten dezuen hori eskatzeitu zuen 1000 litroiek edo, hoi nola etortu zaizue? Zisternetan, barriletan, debai latak dituzue? Bai. Zuk ja formato esaten diozu, begira, nahi deitu eta inbeste lata, inbeste kupel, formato guetan, eta ja hori paletizatzen da, eta guk hotza alokatzen dugu almazen baten, eta bertan sartuta izaten dugu. Eta zeiten dezue, zuen etxen bakarrik saldu zuen garagardua, hori bai distribuitzen dezue beste lekutara? Ez de bai, kanpora saltzen dugu. Kanpora saltzen da. Bai. Nun saltzen da gehiena? Hemen bertan Euskal Herri bertan, edo kanpora nahetezan estatu mailan, o atzerrirare bai eramaten da? A ber, gu azkenian garagardo bile oso txikikia. Eta gure salmenta merkatua, batez ere gure tabernan, eta gure ingurun dago zentratu. Baina gu, adibidez, estatu mailan ere pikin bat saltzen dugu, ez da asko. Baina gure apostua da bertan mugitzen saiatzea. Azkenean lokalaren aitzakiarekin, eta nik Katalunian saldu dezaka, baina Katalunian gu bezalako beste 10.000. Orduan, nik uste bakoitza pixkat berezean zentratu behar dula. Eta moitzen dana, edo ateatzen dana, noaino iristen da? Ez dakit, gehiago saltzen dan Madrid aldea, o Andaluziaino eramaten dezuen, edo... Ez, a ber, argi dago, Madrid eta Bartzelonan da pixkat foko lodigoa, ez, bertan turista gehiago, jende asko, hori da. Orduan, aitan betire ondo saltzen da. Donosti bertan ere txukun egiten da lan. Ez da oso urrutira joan berrikan. Eta horrean normalian botilak eramaten dituzue, o ere bai ematen dizue kupelak edo ez dakit nola esaten dian? Barrilak. Depende, ze eskatzen duen. Latakin eta lan egiten da, baitare kupelekin. Eta zuri, entzun da gandik, artisau garagardo hitza ez zaizula gehiagik gustatzen, ez da? Nei personalki ez, eta nik uste garagardo gilen mundu mailan geroz eta gutxigo gustatzen dela. Bai, zergatikan, gutxi dago artisaua dana, zer da artisaua, edo zergatikan. Alde batetikan pixka polemika hortik hasten da. Zer da artisaua? Zu jendeari esaten duzu garagardo artisaua, eta pentsatzen du ez, haudela egurrezko palakin, eltzea nola, eta gero esate jozunen fabrika baten iken dezula, entonces no sois artesanos. Orduan, bueno, dago alde batetikan hori, eta gero bestaldetikan, pixka nik uste denostatuta, pixkat gaizki ikusi bezala ospetxarra bezala hartu dula artisauaren arloa garagardo ingurun. Bai, Nik uste ez, jotzen dute, eso zerbeza rara. Eta, ostras, garagardo arraroa, ez, da garagardo arrunta, eta garagardo arrarok ere badaude. Orduan, hor... Baina artisaua nik ulertzen dut dala benetako garagardua. Artisaua baino eskuz hori izake esatekan palakin, zatekan gero esategu beste batzuk garagardo deitze zaien, garagardo industrialea junda, esaten dia askotan, ez dekela ez da garagardua, dekela urrin fusionatu bat bezala, ez da? Txekiat, egi aditu izango aiz ni baino. Bai, bueno, ni kontatu ziatekena, kontatu ziatekena. Ni oitan jo igualen ez asko sartuko, baina bai, egia da, azkenen marka industrialak produzio oso handik egiten ditu eta beraiek tekinak ikusi behar ditu, orduan noski ez da berdina 1000 litroekin garagardo batena o 1.000.000 litro. Orduan, klaro, gure basea pixkat nik uste hortan datza eta garrantzitsua hori dala, garagardo artisauaren zea hori, etiketa hori, pixkat deritzo guk kantitate txikik eta mimatuak egiten ditugu. Produktu aurren lehen mailako osagaiekin, inguruko osaiekin saiatzen geha, bueno. Claro, baina bai, hor dago prozesu bat artisauan nadana, garagardo on bat iteko eta benekatako garagardo bat, ni ez dakit ondo, baina ez dakit garillakin, o fermentazio bat, legamiekin, gero lupuluekin eta saborek eman, gero ez dakit garagarra, ez dakit malta gehiago, malta gutxio,
baina hori dala benetako garagardua. Gero beste batzuk diala, ez dakiz erdian, nik zehazki. Ez tegu hortaz itengo gure, eta gero itengo du hortaz. Vale. Bueno, hori, hau organikoa gotan. Vale, perfecto. Eta ni behitu zer errezin dizkaten chips hauek, Hemen, askoz gehiago ateatze eukiko genuen, baina, gaurko gitarteko egiteko, hemen behitu, zin bat ateatzen dian, patata batetik, o juka batetik, o batata batetik. Eta hain erresa da, inbiar den zuena da. Moztu, eta pixkat giratu. Moztu, eta pixkat giratu. Zeratikan juten naiz giratzen? Zeratikan, bestela izten da momentua, bi bastarra jotzen azten diala, eta ja etzaizkit ondo ateatzen. Moztu eta giratu. Eta ja, romboito badakatenian, deitet bat, eta bi. Eta venga, bestea, bat, eta bi. Eta bestea, eta bat, eta bi. Eta hola, patatai gabe gatu arte. Bueno, eta hauek hemen iten nahi naizela, jungo gea, beste erreportai bat ikustea, bale? Napargar, ezautzen dek, ire launaituk? Bai, ezauna izkibe. Ezaunak. Hauek bai leku bat eharra daka, garagardoz daztatzeko, baina hamburguesa baino, hor, ikutu asiatikoa, segatek ez da? Ramena eta. Ramena eta, guazen ezautzea eta guantxe gaude bueltan. Eguardion, Joseba, gaur, hemen Napargarren gaude, Iruñean, Gaztonen Parantzan, eta, gaurko reztatxo bat prestatuko dizuet. Napargarreko historia, 2015an hasten da bie. Hasieran, beti garagardotegi bat, artisau garagardo 20 iturrikin, eta harrera oso ona izan zen. Eta hasi ginen 2017an halako afari historikoak prestatzen. Eta hauetako batean, orain sostila eta sukaldeko nagusitza Guillermo Llorente, topatu genduan, oso interesgarri iruditu ditzaion, eta halako baten bera proposatu zian halako bat ikia, baina japoneko janariakin. Zer getatzuko baleike, kenduko genukagun sukalde pixkatori orokorragua, eta izakaia estilo bat jartzen. Eta orduan, pixkat izan zen gauza bat nahiko modan, beti egondala ramena azken aldi honetan, eta halako ramen bat aurkitzea, ez da erresa. Eta, ramenaz gain, baita ere, baitegun beste plater nola mitikuak, eskuz egiten doztagunak, giozak, eta baita ere katzukarea. Dela halako nola plater oso egunerokua dana, arroza kurri japonesa eta pixkat aragi portzio bateaz, salda nahi duenentzat, baita ere halako aukera dausenak, eta asko landu egiten dugunak. Gu baita nahiko berezia gea, zen egiten ditugun errezeta guztia badira originalak, baina bai ere hemengo gauzak galdu barik, bertako ondarea jarritzen dutagu mantentzen. Eta orain, pasako gara sukaldera, eta gure sukaldeko nagusitzak, kozinatuko da platerka. Hemen duguna, izan bada miso ramen estiloa, egiten dena Japoneko iparralden, bada gure plater estrella. Ramen bat egiteko, behar dira bizpahiru egun gitxienez. Zeren, baditu prozesu nahiko luzeak, hasteko, denbora gehien daramatzana, bada tamago. Tamago bada arrautza, zelan esaten zaioan japonesez, eta bada arrautza nahiko berezitza bakarrik egiten dela egosi 6 minututan, usteko gorringoa ondinoko mamitsu, eta gero uzten da gitxien ez 3 egun, salda berezi batean, zapore hartzeko, soja, jengibre eta gauza gehiagoki. Gero jungo ginke xaldara. Atzanian, xalda, bada pixkatu oinarria amongo utzuna, izan daiteko jaskoana, baita ere txerriana. Eta orduan, hori bai gutxienez, egun bat harinago, zenia gau osoa utzi bar da egosten, eta gero jajungo inateke batarekin. Elako nola sofrito bat, gure kasuan misoan oinarrituta, eta guk bi prestatzitugu bata dela normala, miso txurijakin, eta bestela purtsu bat pikantia. Eta gero ja, jungo ginke beste oinarrikin baita ere egun bat erinago inbat dizela, alde batetik txerrikiakin egindako guarnizioak, burukaldea, eta gero irugierra. Burukaldea sartzen dugu albazio,
eta uzten dugu, iken dugu temperatura baxuan ordu batzuk. Eta gero ja bukatzeko baukagu pak choy dela lako nola azelga txiki bat angua. Prestakuntza. Lehenengo ura irakiten fidoak eiteko. Eiten dela kristonarin. Minutu bat eta 10 segundutan eiken dira. Salda baduzula, esartu duzu katilu baten, misoa nahastu, eta dena nahasten duzu ja, salda eiteko. Eta, ja gainean, markatzen dizkiozu, gehigarriak izango dituzula prest, eta ja, horretan azkenean, sartzen zaio azkeneko goiarraka da olioana, eta ja, prest dago jateko. Bueno, Joseba, hemen dugu, misorrapena zure zain, orduan, itxoaten zaitugu. Mila esker, ondo izan. Hau, paeneko, eta gora ramena. Ai, ama, ni oso sopa salia naiz. Betiko sopa, asko maitea. Batzui sopa, ebai. Arrai sopa, ebai. Ta ramena, ebai. Egia esan gainea hor, arrautz berezi horrekin, irugi jarrakin. Beste? Saltza olio. Saltza horrekin, mila esker, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu erazten. Gurian jarraitzeko, behitu hemen aragiak ja zeitxur hartu duen, listo da kaula. Hemen dikan inbiardet, erramuak arrapatu, kendu, ogitartekoa nola erramu puxketa bat hor, ez da konbenigarria izaten, patata prijitzen gun, eta geho gazta, gorritu, hemen arteko sartaiare bai, hemen txikilan nundakat, hemen txe, eta jungo naiz txipsak iten. Eta beste alde, zu lagundu berdiazu, maionesa prestatzen, bale? Ordu, maionesa prestatzeko, arrautza botakoek, hemengo ostokateak eta bertara botako dituk, eta gazta, pusketa guztia bota berren ebai, errexo hartzeko birringailuan ebek, pixka raiatzen dek, eta gazta hori gaitze jo, bale? Perfecto. Gaztak gatza puntua eman goik, baina pixka gehiago botako berko jok, pixka, bale? Erki. Venga, ordazkako osagaiak, Asko ire filatzen. kontu, eosen kezka hemen itxo. Ondo. Zukaldea zeitokatzen sartzia, noiz hamburguesa batu Noiz zitea? hemen, pero pa salvar muebles. Vale. Nitaz asko ezin da filatu ere, hortako. Bueno, seguru txukuna egin goitukela. Bueno, hau gire hemen jungo naiz pregitzen. Gauza harrak atzea txipsak, Eta azkar riten dia gaina, behin, zurito eta raratatata, patata atzuk azkar nahi baitu zuen, hau ideia erraek. Bueno, eta Tolosan zehazkin nundak azue? Tolosan dakeu, Felipe Gorriti plazan. Felipe Gorriti plazan bertan. Sarreran bertan hor don plaza txiki bat. Vale. Plaza ia gutzeko da osozik. Ia osoikan betetze zue hor, ezta? Eta, egunero da hor irikita, o segunetan ematen zue hor, dakit, jaiegun egingo zue, ezta? Pentsatzen dut? O aldatzen soziloko, no? Eskantxatzea gustatzen zaigu, baina. Bai, inberda. Bai. Ez parrandajun idea gehiagik sortzea, Ez, gaina jaieuna astelena eta aste arte bakarrik itekeu. Bai. Asteazkenetik igandera zahaltzen deu, afarik eta egunero ematekeu. Vale. Orduan parrandatako zea giroik astelenetan ez da izaten. Vale. Aztenetan lasai. Eta, irikin dezuena anoetan, berdin egiten dezuen, edo... Ez, hori egunero. Hori egunero. Eguneko menuk eta ematen diteu de bai, eta... Vale. Ja esan dekena, ja gauza gehiago zedek bertan orduan, ezta? Bai, ja... Kompleto xegoa da. Kompleto zio. Ados. Bueno, nik hemen, ogitarteko batentzako, 3, eta bestientzako beste 3, venga, 6 puzka botako eskitonea plantxara ja. Plantxan, lasalia 6, behotu, eta kostratxo egitea. Gazta zeit, nahiko da nola... Bai, oso ondo, mola ikutu emango zio, belarrostok eta botare bai, eta hemen hauek, kanpora. Lehenengo txanda, inda ikusi zuen azkarriten dian, Habe, gorrea bota, zua olioa berua alin badao, traka egiten dia. Gehiagik egiten badia, geho lehortu itaia gehiagik. Bueno, eta, sare sozialetan ebai oso aktiboa zehazte, ezta? Saiatzen kea. Horze, zeinek eduki hori sortze ikena, bueno, hiri ikuste zaik, etzeki altzeineken grabatze ikena, oideia jartze izkikena, edo nola moldatu zeaten. Oira bazkiretako bat. Bai. Nei hola sare sozialak eta zizki inoiz asko gustatu, baina Bai. esan zian, jake horraitze zean, pues jarri aurpegietan. Jarri arpegieta, menga. Ei, Fuera. Eta, gehiena, zer erakusten dezu hor bertan? Hamburguesa berria daon, zerbeza berri bat etorri dan. Bai. Azkenian sare sozialak gusten dugu, dala
gauza jendeari, batez ere gazte jendeari errexen iristeko era, ez da? Orduan, albiste guztik eta dena bertatik botatzen diteu, eta, bueno, hoi denak, egon izen behin humore pixkateko bideon bat beste tokatzeitea, ez beti berdin ikegen aitzeko, eta... Bai, humorea berdi, bestela... Bai, bestela. Alperrik. Eta, adibidez... Hauza, txorroto. Bai, hori izateaten nik arrautzak bat balin bado, beste bi gutxinez. Vale, perfecto. Bi eta pixkat hola izaten dek. Adibidez, gaurko platerakin, ze garagardo jarriko genian, laungarri. Zein eskeniko guan euk. Hala, pixka pikantiakin... Pikante xamarraziok, ni probatu eta araket jagoen erreportea ikusten egin janean, da hauziok... Potente. Potenteto, bai, hor botazio zea pipermin hori eta gero bigin digitare, bai, da, iepa. Freskagarria izan berdi pixkat, bai, ni horri, bai, pixkat hau freskatzen diken zehuz, o mikatza kontrarrestatzeko pixkat, o... Ei. Ondo, agile esan, geho guen, baso de garagardo batzuk bai, ia 10 gradu dazkaenak, ez da, ardua bezain beste, ez da? Olako ikan bakazue? Bai, nik tabernan izan deten potolone, 18 gradu erdikoa. Emaiz, likoria, motik horrekin jaia, ez da? 18 izan dek? Ez, txarrena da, ez da lainbeste nabaritzen. Txarrena hoidek, bai, komerik. Eaten hasi eta errexiate, eta gero... Eta gero, katxila, amarri, 18 hori, zea... Bai. 24 ere, ba, omen daude. Bai, ikusi gaino. Bai. Hope, bai, liza baino que jo, Bai. Katxila, amarri. Eta zein dek potente hori, garagardo potente hori, nungoa dek? Horik normalian, ze izaten die. Hau, gero ingoizkia gehiago, Vale, hau platera eratu behar dugu gaurkua telebistan ikusteko, eta gero bilak prestatuko xia, bestia eta patata gehiago. Patataz. Nungo haituko la potente horiek? Ba, depende. Azkenean da estilo propio bat. Da Garagardo Imperial Porter, o... Ekialdeko hauek eta bastante ikien ditu horlako, kezai hotzan gatiko zeotean, pixka berotzeko. Hala izangoek. Horik testatu batutan de hola asko, eta hemen de batzuk ikien duena. Eta, gio, gutxiena dakanak, guain badaude batzuk ere bai oso leunak ate dituztenak bai, ez da? Bai. Hau berez, pentsatzen dugu dala guain moda kontu bat igan, ez? Gehozta alkoholi gabe gehiago edaten data hori, baina egia da leheno fraltzi iparralden eta Garagardo alkohol baxu joak eta edateziala asko. 3 gradu ingurukoak eta hori pixka berreskuratzen ari da. Bai, ez da. Azkenean... Bai, jendeak ez dinei moskortu, nahi ikean, dago xatu, baina ez dinei moskortu, ez da. Gero de askotan kotxe hartzea tokatzen da, eta gaur egun, ez da errestasun asko... Bueno, hemen ikzu, hau itxaldukoit, hasiko nago betetzen, abagitxestik. Bueno, eta, otzalian, Garagardo berri bate hongo, hamburguesa berria baldakizu ja zer datorren edo... Ba, hamburguesa berri lotzen nahi geha, lotuta dago, sorpresa bezala uzten dut, bestela geho jendea zerratu itxezait. Ondo. Joseakin esan itxezu, eta geho guri ez dugu zesaten, pakizau nolan. Da, Garagardo berri, bai, burun zehoze pentsatuta geho. Zehoze, bain, tabernan San Patrik ospatzen dugu urtero, eta, bueno, gabiltz Garagardotxo bat egin nahien, San Patrikeako. Ze Irlandarran estiloko zehoze. Vale, zerek Irlandarran estiloko hori? Ze estilo dek hori? Ba, bueno, Guinnessan tankerako zehoze, Garagardo asua beha, edan erreza. Azkenean festa giroa da hori, eta, bueno, hor, eateko errestasunak izan berdi. Ona. Bueno, nola horrekin, sartu, birringa giro, eta bildurri gabe eman. Bai, minutu bat, 2, 3, laugarrena jarriko ziot. Bueno. Ondo ziok hori, listo zekau. Hemen inberdiaten adaik hauek jarri hemen txe. Patata sorta bat. Bueno, eta, holako sanguitzen bat edo jartzia baldakazu da zuen... Bai. Itxura pego emate bentsat. Bai, ez da? Bai. Ona. Itxura erra, oke. A ber, bertara junda, Garagardo behar batekin auto bat ziten, Erra izango guan. Erra izango, bai. Bueno, hemen txe, maionesare egin deu, itxura errazekak. Eta... Besti gabe, sorte hon, bak segia gainea hasierak eta leku berritan eta ez tekela erresa izaten. Eta, goxatu, ingotena da nik hemen. Bota, hau gainetik anola, gazta jarri bertzi otorri gainean, eta, bizak, iri izango botatzeko ere bai. Ja, honi hau gola botaziola gainetikan, bota jau parmesan gola rai hautare bai pixkat, triki gainetik bai. Bota jau pixkat, kaltik etziok eta ingo.
Ez hoi seguru ez. Seguru ez ez da. Agunea. Ez nahi gehiagi jaso zeatik angeio behar ditugu, Etxe kuido ikan, lasai. Venga. Cosas del directo. Hori dek. Hemen jarriko zionak ere bai hemen. Gastatxo hauek. Bat. Bi. Eta hirugarrena ere bai. Zan dira hiru bakoitzantzako, hiru bakoitzantzako. Ona. Bueno, launak, eskerrik asko horreotatik, eta ikusi hemen ze sandwichein degun. Eta bain galditzek, beste bat iten, netzako, hori netzako, ikusiko jau zein. Eta Eskerrik asko, Josea. eskerrik asko hiri, eta esan dakoa, jarraitu goxatzen da goxatu arazten. Agur launak. Aio.